literal daukazu artista izena. Bai, anerrot. Eskerrik asko. Anerrot. Aitziber grados, horregin zinen ezaguna edo nola izan zen prozesua? Bagoaz bukatuta gero, hasi nintzen kriminologia ikasten. Bai. Oh, wow. Zertarako, kriminologa izateko edo ertzaina? Amak ezagoztelako, ane inbizu karrera bat, Vale, eta esan hau. Iki Mouse eskuat eta gero, agertatu zen derrepente gauza geixa. Egon nintzala, igual urtetxo bat edo lan barik, Pixka dolan, en plan. Wow. Derrepente sartzeza elite moduko leko baten, hor ja ez eunken hori presinioie. Aurreko hastien. Hor, nauen insoportable. Bai, Insoportable, nauen soro. Sartzen gare bi bakarrik, berri. Eta besteanak, ja, ezautzen die, Bai. gero izen zan kristona, porque die familia bat. Nik uste geixa egon dela, como boom hori, nire ama lagunen artien, gure dadien baino. Eliteko WhatsAppeko taldean nork idatzi du azken aldiz eta zer? Fernando jarri zauen, ¿quién está en Madrid? Anda, batematek erantzun zion? Ez, barkatu. Zein esango zeunkie dela sekulo eizuen bengantza handixen hau. A ber, nire bai, ena guarro, ez da hau inbier. Hau izaten da konfesiones. Bai, esa ja, konta inbiot. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. Kaixo, aitzi zer modu. Oso ondo. Zer modu zaude zelan joan da zure astea? Ba, oso ondo Bai. joan da nire astea. Kontatuko dizut, Zer? egon nintzela Sagardotegia, bueno, kontatuko dizut, aspaldi egon nintzen, martxoan egon nintzen, Sagardotegi zen. Bai. Eta zelan? Oso ondo, Sagardotegi zale guztientzako, esango diet, deskubritu nuela, Zer? asko zobea dela afaltzeko plana egitea. Ba, ez dakipanik, Ze guk egin duen aspaldi dela urte asko kuadrillan Sagardotegixe juginen... Bueno, Sagardotegixan izena esango eta gero piti dipini. Juginen zehazki Astigarragako edo Hernaniko, ez dakit seguru, zegoela lekuteko aman puntan, afarixe egin duen eta izan munduko planik txiarrena. Zergatik? Ze, tabernak zarratzoitxo ez iruretan. Ez, hori da zurra da. Balen bai. Nos zer? Nos zarratzoitxo ez taberna. Lauterdi. Bueno, taberna zarratzoitxo ez kristonarin, guri ataskuen dana superberandu, ordun urte ginen superberandu kala, gainera kobrauzkuen el ojo de la cara. Esango dizut gauza bat, uste dut konversazio hau izan genuela, eta nik esan izula, Juan lehenago? Juan lehenago. Juan, ja, baina eske ez dakit, esan ongo lekoik edo dana dalaku, eta ordun, gainera lento ataskuen. Eta ordun, berandu libro ginen, jagendun bakotxak literal, olako txuleta zati bat, olako tortilla zati bat, eta olako gazta zati xe, Orduan hori- hogen duzen, Arazoa lekua da. 70 euro. 70? Bakotxak, ¿De qué? Bakotxak 70? No creo, Malen. Igual 70 autobus eta Sagardotegixe. amiga! Ez, autobus ez markin Hernani, Sentido. No creo. Ubícate, nena, ubícate. Nik gauza bat esango Kontrastaukot kuadriak ukin, baina 60 minimo bai, Minimo. Benetan. Nik esango dizut, behar bada hori lekuaren arazoa izan daiteke, bale? Baina formatua bera, afaltzera joatearen formatua, esango dizut, zeba gogoko dudan. Kontua da, zu bazkaltzera zoazenean, zoaz bazkaltzera eta aurretik daukazu poteoa. Bai. A ber, bai. Poteoa berez daukazu, hobeto da. bazkaldu, arratsalde oso daukazu, Bai. normalean Sagardotegian ematen duzuna, arratsaldea, luzatzen duzu zazpiak arte, poteatu eta oraindik pentsatzen duzu, ostia, orain goizeko 4ak arte, edo autobusera arte daukadala, goizeko 4etan edo 3:30, Bai, adosna. ja, zu kriston, bi mozkor pasata eta bi aje pasata, ja, dices, wow, que pereza. Baina, joaten bazara faltzera, Bai. poteatzen duzu arratsaldean, aprobetxatzen duzu larun bat goiza. Hobeto da. Zoaz, arratsaldeko 6etarako, pote batzuk, alkola daten baduzu noski, afaltzera joan, gozatu afaltzen hor 12ak arte edo, Bai. eta gero parranda eta zaude. Hobeto da. Aitzi Norean adosna hobeto bezala. dala. Hobeto dala orokorin juergan eta baina justo Sagardotegi ez dakitze ba, afarixei marixartutzeu da. Orduan, oin beti, gure kuadrian beti izateu. Sagardotegire jungoa, baina afarixez. Probaz zeleku baten, bai, probau. Adibidez kintxa eta markinen beti afaldu itxaukuk. Eta niri me encanta. Bai. Hori, esagon bier egun oso. Claro. Zeit festen bori gendun, juginen iluntzin, eta ala, gabekora. Eta ze pasa zen, Eta Zeitfesten. ufa, eske Zeitfesteku hori igual beste atalen baten komentau. Berriro ere egin diogu promozioa Zeitfestari? Ja,
Eta esan ingogu, estosku ez bialdu entrada. Esan genuen, bai. Bueno, ez dakiz ordenetan emitituko den, baina, Ez bueno. dugu esan. Zesan bar Estosku esan nuen. bialdu entradak. Tranquil, baukeuz, nahi, pentsau estoskuela bialdu, pentsauelako, bale, gaztea, baukiez harrerak. Baina ez que oindala 2 urte bialdu izku esan dordun gure lagunek imitau algen duzen. Eta iaz, eta, bueno, beti. Bueno, dena delakoa, hau aipatu dut ze, Hernanin egon nintzen, sagartegian, eta ez dakizu zenbat jendek, entzulek, hortxe Bai. daudela entzuten, gelditu ninduten, esate, baina igual, pauso bakoitzeko pertsona batek, Bai. benetan zabiz, ai! Eta diot, jendea como norbait izango bagina bezala, en plan, wow! Eta gauza bat, osea, jende normala gara, Ja. osea, es más, nik ez dute zer egiten nire gunean zehar, osea, haserratzen naiz, diot, normala nahi, osea, ez Pasa baten. idealizatu, bale? Ez idealizatu, Malen eta Itziber normalak dira, bai, saio bat daukagu, eta jendeak entzuten gaitu, se supone, baina pertsona normala gara, bale? Nire Porque pasabaten jendeak beroen dice, YouTuberoken. No, que fuerte, no! Osea, Baina dauke zentzazin bakarrik bai pasetan da, baina dauke zentzazin bisok bata junezkero juergan, hor ondio jebixe izen dela, akortaza tamborra dan. bai, Hor niri jebixe bintxandu batene. bai. Igual hor jebixe nahe. Uf, ez Hernanin ere asako, Osea, ni bakarrik egoteko, zu gabe, Bai? oso fuertea. Oso fuertea. Bai, eta... Bueno, eskerrik asko, bakarrik Bai, eskerrik bai, asko bai. esan ginke, eskerrik asko entzutarren, da rekonozimendu motarren, baina bai, osea, nipe ez dut ulertzen. Eskerrik asko, eta bueno, albaduzue, trago bat atera, zerbaitetara gonbidatu, edo, hori eskatu albadut. Bale. Bueno, a ber, aitzi. Hombre, aprobetxatuko dugu, ez? Tarte hau. Eskatzeko. Ez broma da. Tamborra dan hasiko bagine, gatze gaitxuen danekin, trago bat hartzen, Nahi- amaitzogu lurrin. Nahikoa Osea, genuen. igual no, ez- Ja, lurrin amaitu gendun, kasi. Horregaitxik, igual ez. Bai. Así que, bueno, vale, azteko repasu. Zelan asti, Malen. Azteko repasu. Oso ondo, kantzaute pixkat, baina guei izan aurra jarraitza, ze konturetu orduko aurrekun pentsanean. Ostras, eitxeate urti, oindala gitxi hasiko balitzelez, oza, 2025 ontsi izen dala lez, eta ja, udarutzu goiez. Bai, ja, Oza, de repente. uda, eltzear dago, eta heldu da momentu bat, ja esan dugula, zenbat atal falta zaizkigu denboraldi hau amaitzeko. Ja, Oso ai ama. gutxi. Eta gero beti udarutz hasibikoa itzen ja, misterio zianak, ez? Hasibikoa ja, ai... Zakigu bueltatuko, ez que ez dakigu. garen. Bai, oza, izango da, gero arte, igual bueltauko ga, igual ez, hombre, nahiot pentsau bai ez da itzi. Hombre, gugati balitz, bai, baina... A ber, manifesta behin geu. Nik, benetan, poligrafo inezkero, ni pentsot bai izango neukela. Oza, bai, nik pentsot ere bai, ez dago motiborik ezezkoa izateko. Claro. Orduan, bueno. Baina ez dagoenez gure esku ez da ere, sin más. Gero aztena pentsan, imaginau benetan zabize jarraitzuko dabela urtik eta urtik, imaginau. Imaginau beste 2 urte. Ez da posible. Beste 2 urte ez da Entzun. posible. Karo, ez da posible, ze gonbidatuk, ja, eske, gaztau itxen di. Ez daude, Estaz? ez daude. Nondik atako gonkez? Imaginau itxogule, planteitogule bestera bat, eta itxogule benetan zabiz anonimoak. Bai, baina non importa zaio hori. Benetan zabiz etorri izan anonimo askok visualizazio geixen daukiez gure temporada hontan. Nork? Xumetek. Bueno, Xumet, drogekin arazo bat daukalako, oza, Vale, diot, baina eta esan nahi jendeari hori morboa sortzen dio. Bale, baina esan nahiot hori, igual bestera bata planteau biko gonke, eta igual jente famosu ez, baina gaixek. En plan, lau pezoiekin jaio den pertsona bat elkarrizketatu. En Ez plan, que ez dut ulertzen. txiruli joten da ben tximino bat topau da ekarri. Ba, ni izan ninteke. Zer? Oianek dio gauza bat oso ona Oso dagoela, nagoela? ez dakiela euskeraz. Bai, horrek, siamesak. Siamesak, Ez, bale, zer. Mengoak dira Zeintzuk? Euskal Herrikoak. Bueno, jarraitzu. Oianek dio dagoela gaixotasun bat dela Ostras. insomnio kroniko fatal, eta hemen Euskal Herrian bizi den familia batek pairatzen duen gaixotasuna da, eta Oianek dio familia honek, umeak edo izaten dituenean, umeak jaio, eta jaio orduko badakitela, helduko dela adin bat non pertsona hori, horrek garatuko duen insomnioa eta hortaz hil egingo den. Osea, hau... Insomnio familiar letal. Oia, hau... Hau zer da? Gainera heredetan dan zozer, osea... Osea, nik hori badauket nire umik eukingo dau. Da umian umik bebai.
Bale, bueno, lortzen bogu, familia hortako kiden bat, kontau naizkune, ze arazo dauken, bakigule arazu. Nun bizi dira? Euskeraz bakixe? Nun bizi di? Ez dakixe euskeraz, bueno, ekarriko gu pertsona bat azpititulatzen da bena dana? Traduzitzen da bena bertan momentun? Kontratauko gu? Benetan zabizen daukon dirutziaz? Baloratuko dugu, bai, dugu. Bai. Imaginau, amen, insomnio kroniko fatal, amen, itzultzaigi, tamen gu. Bueno, ez da espertuko, ez zaiolo gurea sartuko hori, seguro. Ai, ama. Bueno. Bueno, hori izango litzake aukeretako bat, benetan zabizen nonos, famosu gaztean badi, jarraitzeko kapitulo guaixek eitxa. Bai. Afecta a 20 familias vascas. Afecta 20? 20 ¿Cómo que familias 20? vascas. Ia bere egon bargaren gu hoien artean. Nik oso ondo egiten Nik dutlo. be oso ondo itxalo. Bai, ondo egiten duzula, bai. Zu oso ondo. Pues, guzurre! Bueno, a ver. Aitzi, behin esasen usten, nik zua superondo itxotlo, eta ez dut mundu osoaz hori lortzen. Behin hori esasen usten Hori zuragotik. zanen, zinik edan horekin egiten dutlo. Baina, esasen usten nia superondo itxuzulelo, zuragotik urten da. Bai, izan daiteke, bai. Bai, bai, es que puede ser. Vale, amaitu dugu zerrera. Amaitxingo bai. Bueno, Ane Roth eukiko gu gaur, euskal aktori da bera, eta beran elkarrezketia sasi orduko guazen entzuta entzularen galdera. Astion galdetu da bela. Oianek eta Eiderrek. Oian eta Eider, nire kuadriaku da beran lehengo zeini. Muxo handi bat, neskak. Guapísimas. Mundukorenak. Zuri bizitzako egun bat errepikatu biko asenduan. Ezer kamisa barik, zein izango zan, da zaitxik. Eta zure bizitzi pelikula, abesti edo liburu baten tituluaz deskribidu biko bazendun, zein eta segaitxik. Agur! Eskerrik asko. Jo, aitzi hau da lehenengo aldixe, bi altzozkoena galdera bat eskatu barik, Eta gainera bi? eta bi. Bide bakarrean. Bai, Ez oso ondo. kejau, eskerrik asko, Oso ondo. Paris. Bai. Bai, Listo. Bueltan, gurekin izango dugu Ane Roth. Ane Roth. Abeslaria, aktorea, artista, 360, arrasatearra da bera eta lehenengoz kantu giro saioan ezagutu genuen. Bagoa zen gero eta geroztik hainbat lan egin ditu pantailan. Disney Channeleko Mickey Mouse Squad, Por los pelos, El club de los lectores criminales. Desagertuta telesaia grabatzen ibili dira orain. Ikonika da, baina benetan ikonikoagoa egin duena eliten bere parte hartzea. Bere ikasketa artistikoak ez ditugu gutxietziko. Madrilgo Work in Progress interpretazio eskolan ikasi zuen, formazioa estudio alfan jarraitu zuen, inglesezko antzespen kurtso bat eginez, eta gainera enteratu gara, Zurine Hidalgo bere kantu irakaslea izan dela. Gauza asko eta elite telesaileko Emilia bilanaren antzekotasunik duen galdetzeko, gurekin dugu Ane Roth! Ongi etorri. Hola. Ondo ezagudana? Bai, dana. Joe. Ez que ChatGPT genio bat da. Benetan? Bai. Ostras. Bueno, ez dut inoiz erabili, ChatGPT baina, vale. Erabili. Es la hostia. Vale. Bueno, zelan zane azteko? Zelan, za momentu ontan, zelan helduza, ondo? Bai, osea, ondo nau, ontxe pixkat igual urdurik, bueno, hasiko gare, baina bai, ondo nau. Urduri baina, zeba, ona etortzagatik? Bai, a ber, eske, nina bastante timida, Bai. Bai, No puede benetan, bai, os lo juro. Eta azkenien nola hitz egitea, pues, kostetan jat pixkat. Baina, bueno, soldauko naz. Lasai, etxean zaude, Bai. ikusiko duzu lasai egoteko espazio bat dela, ez zaitugu epaituko, eta horratzean daudenak, pues ez dira importanteak, que les jodan, osa, sin bromada, maite zaituztegu, vale? Bueno, sin más. Hori, bueno, guk ezagutu nahi zaitugu, porque gonbidatuak normalean ez ditugu ezagutzen, eta itzeingo dugu apur bat, pues bizitzaz. Nor zaren zu, nola zauden Vale. orain, zertan zabilen, promo apur bat ere bai. Eta nire lehenengo galdera da, Roth abizena nundik datorren? Nerea maman abizena da. Roth. Baina, holan da, ROT, Roth. Holan, bai. Bera Eta alemana nungo zan. abizena da. Ah, Lol. alemana. Bai. Ah, ostras. bai. Ez que ja, neupe pentsanan, Roth, ez dakitan izen artistikoan parte, edo enekixen, edo abizena Abizena. benetako dan. Bai. Ez que Vale, literal vale. daukazu artista Bai, izena. Ane Roth. Osea, Ai, eskerrik asko. Ane Roth. Bai, Ane Roth. Porque a 8 grados dices, Ja, ¿qué es malen esta? altuna, ez da zumena, komune. Altuna llega, o sea, rozatzen du albistegitako Rozatzen du. aurkezle baten Ojo, izena. abeslarina be bai. Bai. Ojo. Me pega. Gitarrita. Bai, Al- total. bai, gitarrita. Bai, total. Joten eban, Ai, ama, Ane, Nik esan bitzut, lehenengo ikusi zinu da zela telebizioen, o, bueno, zure barri eukine bala,
ez Disney Channelen, nahi txeni oso Disney Channeleko kontsumitzai izen, bagoa zen. Ai, bagoaz. Bai. Bai. Ke guai. Hortan hau. Bai, izen zan kriston esperientzia bai, bagoaz. Baina hori izan zure lehenengo kontaktu komunikabidekin Euskal Herrixen? Bai, eta ez, hasi nintzen leheno kantu giron, Egixe, claro. bai, eta horri ezagutu nauen zurine, eta bueno, jende dana, eta hortik urten jaten bagoazeko kastina. Bale. Vale. Eta, kantu giron kontura, isa, urten zara. vale. Eta hor baten bat irabazi egiten zen, edo eske ez nituen ikusten hauek? Bai, osea. hori irabazte benak guazen ajutezin. Bagoazen, hori. Horia. Bai. Ah, vale. Bai, Eta bai. digamos, bertatik atera zinen zu, beste proiektu batzuk egitera, osea, egin zituen, zenituen horren arira, edo hor egin zinen ezaguna, edo nola izan zen prozesua? Ez, bagoaz bukatuta gero, bueno, ninauen karrera baten, hasi nintzen kriminologia ikasten. Bai. Oh, wow. Bai, osea, ez dauko zer ikusirik, baina bai. Zertarako, kriminologa izateko edo ertzaina? Eze izateko. Vale. Nire amak ezagoztelako, hanein bizu karrera bat, Vale, eta esan se hauen, puede hau, adibidez. Nire aukeretako bat zen ere bai, Bai. Teknologia, Bai, bosgarrena edo, Esto está dicho. por la cara, osea, ez nekien zer, baina... Bai, ni besta. Osea, zu Ikusi gainera- nauen hor, eta ikusi nauen, pues igual, hola, narrarua, ez dakit, eta ikusi nauen da jarri nauen hori bakarik. Eta, Bai. porque nire amak esan ostean, egin bizu karrera bat, eta gero, ja, alzare joen Madrilera, eta aldozu, pues, gurosuna ikasi, o... Vale, osea, orduan, Wow. hasieratik hasikoa. Bai. Hane, zu jaixoteza, Bai. hasieratik, zeratik. Super hasieratik. Noiz izan zinen zure Urtetan gurasoen satripatik, proiektu? Urtean satripatik, pasean di urte batzuk, eta zuk erabakitxozu, edo konturetzeza aktore nahi zule izen. Hori holan da? Gitxi gora bera. Vale. Osea, gauzia da, bueno, mama quiero ser artista, hola, Bai. maia txikitatik. Orduan, abesten hauen txikitatik, eta beti eukidotolan pixkat salserilla izenaz txikitan. Eta, bueno, nire gurasuak, pues, bueno, que guai abestu itxen dau, sin más. O sea, Vale, ez hauien vale. ikusi, ostras, le vamos a hacer aquí una mina de oro, besta, ez? Baina hori, gero usteot, kantu giro izen zala, 16 urtekin edo, hor hasi nintzen, porque ez dakit nola ikusi nauen kastina, zeatik apunta nintzen, ez dakit. Eta Disney hori baina aurretik edo gero? Aurretik. Osa, lehenengo esperientzixi Disney izan. Ez, barkatuko furinaz. Vale, lasai. Kantu giro, Bai? Disney, eta, bueno, kantu giro izan zan lehenengoa. Vale, lehenengo. Vale, eta hor hasi nintzen, eta zan abesteko bakarrik. Gainera, irabazin nauen, porque, zan, ez dakit zenbat herritan, Bai. zauen irabazle bat, eta gero, horren ostien zauen semifinal bat, eta gero final bat. Bai. Finala nauen irabazi, baina oinatin irabazin nauen. Vale. Eta, bai, hortik ja esan nauen, hau gustan jat. Posible da. Me mola, Vale. bai, me mola guro eta hauin. O sea, ya como fijo, ¿es? O sea, ya no con super claro. Eta hori, sin más. Eta hortik aurrera, justo urten jaten bai bagoazekoa, eta holan, sin más. Eta bagoazen ostien, esan hauen, me piro de la carrera. Agur, ba, noie. Dituna nerama, eta esan dutzen, me piro, benetan, osea, ja, noie Madrilera. Eta Madrilla zelan eskutzik? Bai, Osea, baina ezer lotute eukibarik, ez ebez? SB. Bueno, noko nere gurasuen laguntza be bai. Ez, baina Egia esan dinot. inbida. Baina dinot, osea, Madria juteza, eta nik adibidez Madrilen ez dote zautzen. Aktori izen nahi bot, ez dote zautzen. Enora jumina zen bioten... Bueno, pues Google. Estudios, interpretación, Holan, Madrid. bai, Holan. pixkat bai. Vale. Nintzen Madrilera, eta holan. ¿Dónde estudiar interpretación en Madrid? Claro, claro. Ta, ikusi nauen, igual, 3 eskola, eta punta benintzen. Eta ez da. Eta hor, hasi zinen work in progress hontan. Bai. Hori zeda eskola bat, Bai. gradu bat, edo... Ez que, ez dauz, bueno, badauz graduak, en plan, profesionalak be bai uste dala tai, o... Bai. Me suena. Bai, oza, da olako eskola bat profesionala, baina bestiak die, bueno, eskolak sin más, faten sare futbolera eta ez dauketzu Formazioa. holan titulorik ez ezebe, olako eskola bat da. Eta horra nintzen, nintzen 2 urte, bai, 2 urte usteot, eta usteot izen zala, 3 hilabetera edo, direktoriak esan zauen, hane, eukibozu tipo batekin, nolan, meeting. Oh, wow. Bilera. Eta esan repre bat.
Eta nigenek isen, zetako zan repre bat aktore baten bizitzan. Vale. Orduen, nina ben plan, bueno, noie honekin berbaitzen, y ya está, o sea, ez dakiz egin dan, zetako dan, SSB. Ta hartu inzustan, bere agentzian. Eta... Itxoen galdera, bai. hartu zintuen, zuk da oraindik lanik egin gabe, aktore... hori da. Eta hori normalean pasatzen da? Hombre, zaila da. Oso zaila da. Bai, ez? Porque Honi fitxatu gauzak. egiten zaituztete, behin zu ikusten zaituztenean Bai. zerbaitetan. Bueno, izen duzen zure, oza, dinot, Disney Channelen ja agertute zen guzen, hori ja Euskal Herritxik kanpo da. Ez. Ah, ez? Lehendik. Hartu osten tipo honek, eta horren ostien, igual 4 hilabetera, egin nauen Disney. Vale. Ah, Osea, bale, inauen oza, Mickey lehenengo, Mouse. kantu giro bagoaz eta Madrilla zoiez. Bai, Eta tipo horrek hartze zaitxu, itxu esaleike, bai, porque sí? porque sí. Edo, bueno, igual transmitiu zontzelako, ostra, ba, igual honi ikustotzet etorkizun hon bat. Ba, ez dakit ikuste, fanitzalako lan Begixokoan. super lasai. Porque azken nime bai, jakiten bozu, ostras, eske, hau, ez dakiz repria da, no seke, egon bizare super urduri, Bai. eta nina hoen hiperlasai, enekizelako. Claro. Eta uste dut hori izen De zala, tranquis. la inconsciencia, ez dakit de Bai. fatia, de kaixo, anena, hasta la auta bestia, eta Bai. horretxik uste dut izen zala. Vale. Hemengo zuzendari batekin moduan. Ja, ai ama. Uste genuela zela lagun Bai. baten ama. Eta gu, Bai. hola! Bai. Bi mus, bai. Hola, atzo eskin zineban, uhu! Edo Bai, ze- hombre, bai. guapa, Bai, zuz! bai. Orduan, Mickey Mouse Squad. Hori zer zen nik ez nekien, osea, de hecho aurrekoan begiraturen, karo, gu igual ja helduagoak Bai. ginen hori Bai. ikusteko, baina zer da edo ze momentutan eskaini zizuten aukera hau? Edo irabazi zenuen zuk aukera hau? Ba, inauen kastin bat, osea, daran modura. Eta, ba, hori izen zen, ez dakiz urtetan. Berdin da. Bai, duela 4 urte edo, 5 urte. Justo baietz, igual geixo, Bai, geixa. Bai, alo tonto... Igual 6 edo, Vale. Bai, justo baietz. Ta hori izan, pixkat nik uste noen, un poco como el hormiguero, baina umiendako, etortzen ziren, pues ez dakit, tuin melodi etorri ziren, holan, jendia etortzen zan, eta eurak eta umiak itxamoien holan jolasak, eta gu hausen, pues pixkat, holan, pues, de moderadores, Vale. o jolasten bebai, eurekin, eta holan, hori izan programia. Galdera bat, oiani galetu dut, tximek egiten zuena zer zen? Baina zen Mickey Mouse, no, Disney Zan beste Channeleko. gauza bat, ja, nago beratzen. Vale, zen galdetzeko ia txim zen hau egiten zuen besteetako bat, baina ez, Ez, así que bueno, a otra cosa. Vale, eta ordun, Mickey Mouseen hori eta gero, Mickey Mouse Squad eta gero, agertatu zen derrepente, gauza geixa. Bueno, horren ostien, kuarentena. Izen Ah, zan. amiga. Ostras. Bai. Chaval. Eta kuarentenan bakastinak ziren un kuadro. Osea, Claro, zumen imagínate, no? bidez, o bidixo bidez, eta holan. Ta bai, horren ostien, usteot, egon nintzala, igual urtetxo bat edo lan barik, Pixka tolan, en plan, Guau. zein bidotola. Baina bai, eta horren ostien bulta nintzen Madrilera, eta horrien hauen, uste izan zaleno por los pelos. Uste baietz, baina, bueno, por los pelos dauket esaldi bat. Gurotu dudan, ez dala SB. Baina, bai, izen zan por los pelos, eta gero inauen el Club de los Lectoreseko kastina. Eta hor bai zeneukan paper nagusiago bat Bai, bai, bestean bai, baino, bai. ez? Vale. Bai. Eta esan dezakegu el club, nola da, el club? El Club de los Lectores Criminales. El club de los Oso luzia. Criminales, criminologia. Orduan kriminologia Bai, ez beitu, lotute. beitu. Lehenengo loturi. Vale. Que galdetu nahi zunia hori zen, egin zenuen lehenengo paper handi ofiziala fikzioan. Bai, Bai, hori bai, da, bai, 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 vale. bai, bai. Eta Hori zelan zen moldatu zan. zinen, edo zelan sentidu zinen. Super ondo. Ez que, uste dauketela gauza bat, dala, ez dakit, una disociación, o ez dakit zedan, Bai. eltzena rodaje batea, eta niretako da udaleku bat. Ja. Orduen, Zer bai, ez dauke buruen hori gauztia de, ai ama, estoy rodando, ai ama, unun urten bidan, hau nola inbioten, ez dauket hori. Osea, noie jolasten. Pues hori Ume oso bat ondo bezala, dago, Itzela. Bai, Ostras. osea, gero igual noien eretxera, eta nauen plan, ai ama, ez dakit zindoten gaur, eta bestia. Baina nauenien setien, nau jolasten. Oso ondo, ba, hori oso guai hori, dago.
Osa, dinot, adibidez, bueno, hori eta gero jaztakit elite izan. Bai, Vale, elite, justo, dala, bueno, gainera, kuarentenan kriston boom eukiban, eta gero, kriston audientzia piuki dau, leko danetan entzun da, oza, derrepente sartzeza elite moduko leko baten, hor ja, ez eunken hori presioie, ostras, ja, hau, piloa jentek ikusiko dau. igual aurreko astien. Osa, hasi baino leno aste bat. Hor, nauen insoportable. Bai, Insoportable. Nauen soro. Ja, Soro. zeraina zuzinen, como la nueva villana edo, Claro, ez? claro. Bai. Eta imaginau, eske, sartzen gare bi bakarrik, berri. Eta besteanak, ja, ezautzen die, Bai. gero izen zan, kristona, porque die familia bat. Baina, claro, zuk ez dakizu. Aurretik. Eta aurreko astia, nauen, benetan soro. Zoro en plan, En plan, hor dago Andrea, eta gare pisukidiak, vale. nauen soro. Benetan soro, ezin nauen hilo, super urduri, Wow. ez dakit, oso gaizki. Baina, bueno, ya está. Gero Es ja, que, hasi nintzen eta... Ez da erraza izan behar hori kudeatzea, diot, elitera sartu behar zalela jakitea, jakinda gainera, izaten ari dela kriston buma. Ke Osea, ba, ke ba. zu behin eliten sartzen zarela, zure bizitza aldatu egin behar dela, porque literal, oso Bai. ezaguna egingo zara. Ezakit zure kasua den momentu hontan, famatuago azarela orain, baina uste dut eliten sartzea oso fuertea dela. Oso Osea, fuerti da. es como, yo que sé, aurkezten hasi, es que ez dakit zer esan, baina Euskal Herri mailan albistegi bat, edo jo que sé, no sé, Claro. ez dakit nola azaldu. Baina zuk, osea, gaur egun sentitzen duzu presio hori edo, osea, de ze fuertea egin dudana, jende pila batek ikusi du, eta Uste dut, elite grabatu eta gero jende asko ezagutzen nau. ja, eske uste dut nazela konstiente. Esa consciente, Bat ere. Osea, nahi esaten duztie, tia, eske te conocen, o bitu, eske ez dakizeinek eskatu otzu argazki bat, o eske niretako es más random. Ez dauke buruan, holan, eske beitu, endote elite, eta justo eskat, ez dakitz. Osea, nik indo nire Esto lana, gerten fami. ez, Esto gerten. nira normal. Bueno. Eta, osea, adibidez, zelaku da eliteko rodaje bat ajuti, ze, claro, horre danak zutzako bai badi ezagunek. Claro, Eta, de hori repente, bai. osea... Claro, zuk ikusita zenukan elite, claro. Bai, claro. Bai, imaginau, ensaioetan, claro, zauen estena bat, gauzeran itan ere anaia, holan, danoi espliketan, zedan alumni, eta auta bestia, bai, eta hori mitik. ensaiotan inginun. Ta, claro, imaginau, hor dauz danak, oso ezagunak gainera, Claro. Bai? eta nina benolan, hola, No estoy entendiendo nada, claro. Es que ez dakit testua, ez dakit eze, esan nauen, Bai. super urduri, Ai, claro, ama. imaginau. Wow. Baina, bueno, hori lehenengo astien. Pasetan Eta gero jatu. ondo, osea, horbe jarraitzen zen zutzako ere kreu izeten. Bai. Qué fuerte. Zentzu gehiagoarekin, de hecho Bai. instituto bat da. osea, Bai, diot. bai. Eta amengo jentik edo, bueno, etxa buelta zaenin Madrietik, elite grabo da gero, zelan izen da harreri edo, zezatotzu edo. Ba, oso ona, a ber, arrasaten, bastante chill, azkenien danekara ezagunak, eta, bueno, pastau olako, indozu auto bestia, baina bai, hostia, que guai ikusi indo, tu auto bestia, eta super ondo. Harreria oso ona, bai. Eta nere amai, ai, que eres la madre de la famosa, eta auta bestia, eta, Claro, osea, nik uste geixau egondala, como boom hori, nere ama lagunen artien, gure dadien baino. Te lo juro. Bai, holan sentitzen. Bai. Bueno. Ai, beitu, zurtu zara telebistan, eta auta, bai. Ja. Qué fuerte. Wow. Vale, bueno, elkarrezketako lehenengo partia maitxuko eta Rosalit Itxoin, egoiaz. ze uste dut komentatu behar dugula, orain grabatzen ibilizarela desagertuta telesaia. Bai, eta hori buruz gero ingo berba. Ah, Ez? pues vale. Pues vale. Arrosali. Gastroenteritiza baino kerragoa den robot. Venga, orain egin behar dugu. Orain Arrosali. dator gure kolaboratzailea dela Arrosali, gure robota. Eta Vale. ekartzen du gonbidatuarentzako saludo moduko bat, eta azaltzen du, pues, ze ekarri duen. Kasu honetan uste dut jolas bat ekarri duela. Pero Bai. bueno, Guazen entzuta Vamos a beze ver. dinon, Arrosalik. ella. No flipes mucho, está loca. Ei, ¿cómo están? Mis niñas guapak zaretela zelaik, zase pomposak bueno ni oso pozik laster, uda datorrelako,
eta setan sabisa maitzen doalako hori urtarrileko fakturita ordaintzen didazuen ia jode matxo. Ia os bale. Bueno, a ber. Joku bat prestatu dut zuretzako anesita eres la mas bonitita. Oso mitikoa da, baina bueno saio honek ez du inoiz origin altasunaren saria izan beraz onartuko didazue. Jokua, laburtutako kontuetan, akkareen resumidas cuentas. Zure mugikorreko gauzak erakutsi. Zer agertzen zaizu TikTokeko parati zuretako atalean? Zer dio zure algoritmoak? Bidalitako azken mezua, galeriako azken eta lehenengo argazkia. TikToken gordetako azken bideoa. Horrela, infinidad de gauzas. Ale, kakesismusu potolo handia ja hartua zuentzat muak, besito de algodon. Pues vale. Ai, ama, tío, está ondo, Vale, a ver, ordun, apuntau guz. Arrosalik esan deko gauzak dile, galeriako, bueno, guazen ordenakuta, galeriako azken argazkia eta lehenengoa, erakutzileik, Vale. Uste baiet. Guk ere egin dezakegu. Claro, Sartu gaitezke hombre. jolasean ere, Bai. Bai. Venga. Vale. Esan, ni proposatu dut, baina ez dakitzein den, Vale, vale? bai. Osea, Vale. ematen du... Uf, vale, ikusi dut, ez da ser raro. Vale, azkena Azkena lehenengo, azken argazkia. Azkena lehenengo, beitu, holan. Ontxe egin dut. Ez que super politxa, me Qué encanta. polita. Bai, super guai. Qué Ez que chuli. mola mogollon, Bai. guzetan argazki bat. Ke guai. Oso ondo, vale. Eta lengua... Niri da atzo afarix eskatu gendun etxein da pin bat eskatzen dabe. Eta pinai argazki xatan otzen badazpadan esazteko. Vale, oso ondo. Nirea da, nire kotxea duela 2 ordu Malenen kotxetik. Segiratuta. Osea, argazkia pentsa bai, porque he visto, eta que potxolito, eta atera diot foto. Polipoketen kotxi. Bai. Vale, eta lehenengu da... Karo, ni hemen sartu behar naiz Google Fotosen. Ai, Dios, palmera bat. A ver... Marbellako palmera bat. Akortan ajunitzen oporreta. Igo brillo horri. Bai. Ostra, eske brillo tabe... Ai, ama, da, nire mobil zarra zatatako argazki Wow. bat. Nokia batekin, Kriston, edo. bai, Nokia batekin, kalidade txarrin, eta mobil lontan da. Ba, neria, hau. Ondala, Ke ez dakizen bat guapa, urtetako argazki bat. Ke guapa, Oso. Bai. Baina, ni galdera bat, Bai. osea, nola zara gai horrela? Osea, zu guapísima zara aurrez aurrere bai, baina diot, Eskerrik asko. pose hoiek, osea, Bai, Komo? bai. nik ez dakit. Ez dakit. Ez que nola Ke da guai. posible. Eta hori zea, profesionalki atatako argazki bat. Bai. Hombre, Ena no tiene buen- pinta bera makateratako batela, Ez, osea. ez. Ja. Vale. Vale, Amana ez. Itxe, neren lehenengo Zuri zein da? fotu da, hau, ni zozki bat jaten. Ai, ki potxola! 2005. Hau da mitiko, osea, sakanako astekarian urte betetzea zoriontzeko jartzen Bai, zidaten mitiko. argazkia. Mitiko. Sin más. Vale. Bai. Urengu da, bidalitako azken mezua. Itzela da, selfie asmo zen duneko. Ai, ama, Zelotxa, bueno, vale. Me encanta. Vale, bidalitako azken mezua WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp pin A ver. imaginetana. Bai. Ba, nahi bialdutzet. Nirea da audio bat. Bai, ni bezuri. Holan argazkitxa. Anipe bai. Pero esto no vale, chicas. Anei bialdutako argazkixe. Nirea da audio bat, ez dute reproduzituko ze gauza intimo. Amiga, vale. Vale. Eliteko WhatsAppeko taldean nork idatzi du azken aldiz, eta zer? A ver. A saber. A saber. A ver. Vale. Fernando jarri zauen, ¿quién está en Madrid? Anda, batematek erantzun zion? Ez, barkatu. Claro, azkenengoa bada ez zion inork erantzun. Vale. Ontxe ikusi dut. Fernando nor da, guztien artean? Fernando Lindez, nerea nahian nobixua. Ikusi Ah, duzue bai. zortzigarrena. Vale, vale. Hori. Ai, pobre Fernando. Ai. Ja, barkatu, Jope, Fernando. Bueno, ze Euskal Herri xentza. Bueno, ontxe bai. Baina, Garai bueno, hartan- bintze jarriko nauen zeu en plan, bueno, arrasaten nau. Hasta aquí. Ja, Claro. Ai, Es bueno. que... Vale. Gordetako azken reelsa. Eta TikToka. Vale. A ver, honek beldurra ematen dit, Uf, nire porque bai. izan daiteke edozer. Bai, bilurrea. Beitu. A ver. Holan, dau tipa bat itxen, ez dakit, honek, baina gauza batekin, jarri hau holan, korrektoriaz, ez dakit, bai, txeko, supuestamente dana super igual, eta ondo, eta, Vale. bueno, gordeot, que no tengo cejas, baina Vale. zeu zein got. ¿Cómo no te dejas? Oso gitxi. Si normalak dauzkazu. Hemen dauket kalba bat. Txikixan itzen nien, kortaustien flekilloa, y me quitaron media ceja, o sea, que bai.
Ostras, que Heavy. negligencia, ¿no? Bai, muy heavy. Nera mak montasain kriston pollua. Ai, ama. Vale. Nik ikusi dauketela gorde eta bideo bat, bialdu notzena nire pixuki dainoa igrasixistelako da horregaitzi dauket gordeta. Eta da pixkat kritiketan hori genti pentsean da bena, ez dala junbier terapixa, ze munduko honena dala, eta genti supertxarto tratean da bena. Uf. Ze adibide badaukeu, eta bialdu inotzen. Ah, vale. Vale, osea, da bideo luze bat, vale. Claro, amore, bai. Vale, nik daukat, sin más, eske nago super, obsesionatuta hegazkinen akzidenteekin. Ai, ez mesedez. Super. Baina, kontua da, pasazenean Koreakoa, Ze pasau da? Korean, Jauzi izan. abenduan edo kriston istripua, Bai. 200 eta pikoi ziren lurreratzen, txokatu ziren paret, bueno, sin más, Fatal. kristona. Bai. Eta horren arira, astero, igual agertzen da, albiste bat, hegazkin bat jauzi da, no sé donden, ezakit zer, edo plane crash in ezakit non. Baina ez dakit den, ja, bihurtu delako albiste, edo geroz eta gehiago pasatzen ari dilako. No sé, nago super obsesionatuta eta azkenik gordetakoa da un pilot, bueno, es que no lo voy a decir, baina bueno, akzidente bat. Vale, eta istripu bat, Instagrameku punto. niri da horoskopo negro de Piscis. Gordeiot, irakurteko. Ah, hori zen nire Instagrameku. Ah, A ver. Orain niretik. eta horren aurretik Maria Pomon look bat. Eta horren aurretik horoskopo negro Piscis. Eta horren aurretik, ya está. Ah, vale, lagun baten reelsa. Berak itzen dau tipo holan pelikulen Bai. movidak eta holan, eta beran reelsa gordeot. Vale. Es la puta ama, Vale. osea. Vale. Nola ditzen da? Meridiano. Meridiano. Super guai. A Itzen ver, hau Meridiano. kontenido superrona. Vale. Bai. Ni daukat neska batzuk kotxe baten barruan eta nola ditzen zaien, gamelu batek jaten diela, osea. Vamos al safari, que es un planazo. Ai, ama, bromi. Ai ama, dauketolako bidixo bat, nere amana. Serio? Fangitzan safarira. Ta hau nere ama, porque justo nere aitak itxotzen holan, eta zauen ez dakitze esan, o gamelu bat, zehoz ez zauen amen, eta nere ama, Miguel! Eta super barregarri xate, juro, ai ama, eta nere espata bizo, ja, ezin gauen. Ze ona. Bai, osea, san kristona, eta nere ama, Miguel! Holan super asustauta, brutala. Te lo juro. Ze ona. Vale. Ya está, Listo. Ah, no, bai. zartzen zaio paratin, algoritmoak, zesaten du. A Gure ver. algoritmoak. 3 scroll egitarekin nahiko. En plan, Vale. TikToken. Vale, puf. Osa, bat, bita, iru esan biguz. Lehenengo anepe agertzate. Oso ondo. Anepe. Bigarrena, Rocío Camacho. Chiste bat. Mi perro y yo justificando por qué somos antisociales después de ladrarle a 7 perros. Vale. Eta hirugarrena, nontzixo bada, bueno. Eta hirugarrena, la isla de las La isla de tentaciones, las debate. Por supuestísimo, Por supuestísimo. claro. Ni urten jat, hau, kafetxo bat. Ez dakit zehatxik. Vale. Bai? Kafe bat. Ez dakit. De mejorar el cabello. Bueno, es una obsesionauta. Y un hombre se juega la vida no sé qué. Bueno, ez dakit, oza, ez Albiste dut bat. ulertzen nere Albiste bat. Vale. algoritmoa. Eta itzi zuri. Niri, erlaxatzeko pintatzen, como Hello Kittyak, Mira, hori direkto guai. bat, Ez? bai, Ah, baina vale, gertzen bai. zaizkit, porque ASMR-a gustatzen zait, Vale. orduan supongo. Atzoko Chill Mafiaren kontzertua, Vale. eta... Gran Hermaneuko Laura Galeraren jarri ditu Espainetan botoxa jarri du, sin más, eta ematen du pato bat. Vale. Osea, ez barkatu pertsonalki bat, zeuzkan politak ja, tenía buen labio, eta orain, pues ha puesto mogollón. Que me parece bien, Vale. pero parece un patito. Vale, bueno, ba hori ino gure algoritmuk zarratuko Barrosali eta elkarrezketaren bigarren partearekin Bai. jarraituko dugu. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno.
Bueno, elkarrezketian bigarren satire helduga, eta hemen normalin hartzogu gai bat, kasu hontan zuaz lotu leikena, edo eliteko Emiliaz lotugu, eta da Emiliak eliten pixkat bilana papela ditzen dago, ez? Edo txar papela. Bai, Eta suposatzot askotan erabilizen dabela bere tekniketan mendeku. bai. Bai. Bale, ordun, guazen pixkat mendekuai buruz berba itxa, edo lehenengo Emiliai buruz pixkat, kokatzeko. Zelaku da, Vale. edo, bueno, zelan lortu zendu behintzet papel hortan integreti. Kostau jaten, hasieran bedaukola komentaixo batzuk, tipo, es que es pobre. Eta hola, Klasistak. Bai. mega klasista, mega racista, berauko hola komentarixo oso potentiak. Eta, klaro, hasieran hori esatia ondo eta tipo, Igari ez barik. dakit, bai, osea, holan, gogortasunakin, baina, que te llegue, ez dakizu holan de, es que es pobre real, en plan, zelako naska. Ja, Hori izetia, hori. claro. Kostetan jaten pila bat, baina izen zan super divertigarria, super. Zer Izen iso. zan, bai, tirarte a la piscina eta de repente zare beste pertsona bat. Y te están dejando ese sitio. Izeteko holan, plan a lo loco, eta ondo pasetako, eta, a ver, bakizu, dala fikzio bat, Bai. eta, bueno, osea, ez dut horrela pentsetan. Osea, Bai, Claro. fikzio pertsonaia da, obviamente. claro, orduen, bai, oso divertigarria izen zan. Gainera, eske bera da holan, pixkat muñekita, ez? Osea, Kriston super fina, takoiekin. bai, kriston Bai. takoiekin los odio, super txarto. Eta bai, osea, doie como muñekita super fina, baina de repente esatetzu, me cago en tu puta madre, eta super, te lo, Buah. te kuela, ez dakizu, Bai, eta bai. holan. Ja, ja, Eta ja. super divertigarria. Eta zelan sartzeza, osea, dinot, entrenauen biza olako papel baten ganora sartzeko ondo itxeko. Bai, baina, bueno, uste dut egon nazela ja urte asko eskoletan eta holan, eta azkenien dauketzu holan herramienta batzuk hor sartzeko. Be bai, eta horrekin jolasteko. Nik uste dut izen bidala, te tiras a la piscina o te tiras, eta horrelako pertsonaiekin be bai, izen bida o te tiras, hola, hor bai. Osa, azkenien itxo, bueno, es que es pobre, osa, no tiene sentido. Eta jendiai gustau jakona da, Emilian, hori, oza, zinismo hori daukona, o, bitu, hola, esaten dauela, dau, grazia, oza, de repente, Aladín, o, ¿qué tal? Muy chulo por Bilbao, no sé, eta holan, grazia bat, Bai. eta hori jendiai gustau jako. Eta horregatxik uste dut, que horrelako pertsonaekin, oza, beti sartu bizare a tope. Baina horrelakoetan be bai, sartu bizare a la piscina, sin agua, con agua, holan, ez dakin holan. Egia, niri ikusle moduan, bilanoak diren pertsonaiak asko gustatzen zaizkidala. Bai. Eta ez bakarrik fikzioan, realitietan ere bai. Osea, la que lia todo, osea, dagoena epizentroan beti, dena liatzen, mundu guztiarekin borrokan, digo, A dilo, ber. reina. Osea, igual ez ginak sekula konponduko, bera eta ni errealitatean, baina horre errealitean, me encanta. Osea, bilana paper hori, me encanta. Egixe emoten da bela mamine eta edukixe, baina nik batzan errepikatu behar zehotzen nire burai. Malen fikzioi da, malen ez da holan, osea, ez hartu manixi pertsona horri ze ez da hori. Ja. Baina, ostras, batzan bai sortzozte hori. Eta pelikuletan, nun ikusi neban, TikToken igual, serixe eta pelikula askotan bilana papela itzen da benan ganako, hartzen dala olako iguin punto bat, eta errepetiu birzean dala ezetz, osea, fikzioi dala, eta aktoriz dala olaku. Ez dakit pasa batzun, baina, ostras, que Emilian papelaz. Ba, eja pasau. Ni pentsetan hauen baietz, azken esan hauen, me va a caer un hate, Ja. olako komentaixuekin, pues, o te kai, claro, ez dauke Twitterra besta, Osea, que ez dotik hori, ez dut behitu. Baina, neri, ejateze beheldu, en plan, txarra. A ber, Dana eske berez- superrona eske izen da. berez- Ja. Eta Instagramien eta komentaixuak eta holan, eta ez daukete zebe holan jarri ustenik. Buah, que mala, puta Emilia, no sé qué, olakoren bat, oza, jarri uste. Jo, es que tenía tanta rabia, pero me encanta, olakoren Claro, bat, bai, ez dakizu. bai. En plan, que mala eres. Claro. Ondo, claro. Bai, ba- bai, ba- claro. bai. Claro, tengo que ser mala. Oso ondo, bai. Bai.
Eske gero gu ere bai, pentsatzen ari naiz guk gure bizitzetan eta topatu garenean, pues alako pertsona batekin, zorionez, pues ez dira asko izan, baina mitiko kuadrilla beti dago bat dena bastante txarra, edo bibora, edo lako zerbait. Karo, guk hori bizi dugu, osea, eskina batetik, baina serian ikusten dugu pertsonaiaren jarrera guztia, nola portatzen den mundu guztiarekin, bere barne pentsamenduak ikusten dugu dena, eta nik uste horregatik gozatzen dugula inbeste, porque ikusten dugu kanpoko prisma batetik en plan de, no, niri honek ez nau bustiko honek, en plan, gozatzen dugu horregatik, baina, claro, egon zu hor, errealitatean horrelako pertsona batekin, osea, bastante jartoa da. Nik uste bai, Emilia auki dago horrelako maitasuna jendiangan eta holan, ze azkenien ikuste dozu dana Emiliana be bai. Osa, ikuste dozu nola itzen dauen berba berean aiakin, nola itzen dauen berba bestiekin, zehatxik da nolan, dagoela superbakarrik. Claro, Ja. Eta uste dut lan be aldozula konektau be bai berekin. Eldu da momenton bat konektau zune, oza, anek konektau da bena Emiliaz? Bai. Eta ze momento izen di? Vulnerabilidade momentu horretan. Bai, azkenien hori ez dakit bakartasunakin igual, o ez dakit. Hori bai, momentu vulnerablietan. Eta bengantzari edo mendekuari dagokionez, hiru ontzako galdera, gu batetik 10 zenbateko mendekatiak sentitzen gara. Edo, orain arte, nola gestionatu dugu mendekua edo. Esango nauke bat. Vale. A ber, ez dakitzuek, baina ezken niri askotan igual pasetate pentseti, joe, zelako guai ongo litzaken bengeti egoera honen aurrin, baina pentsetot, fantaseetot, eta gero ez dut eitzen. Zaena bengetan. Orduan, fantaseetot, hori ez dakit bengati bizetidan, oez, zatzenin ekintzi ez dut eitzen, baina batzuan pentsot, guai ongo litzake, baina ez dut eitzen. Ja. Orduan bat. Nik ere esango nuke bat, eta zuk literal esan duzun berdina. Bai, ez? Osa, pentsatzen ditut, bengatzeko aukera, hainbat aukera, osa, planteatzen ditut, hau egingo banu, baina gero, ematen dita inbeste pereza. Bai, eta peni. Ejekutatzea, eske, hauek aurrera eramatea, generatuko didate kriston malestarra, eta orduan, osa, paso. Eta benetan, bizitzan izan dut aukera bat, bengantza handi bat hartzeko. Zein, pitidirpinik. No, ezin dut esan. Baina, bueno, aukera izan nuen lagun batetaz bengantza edo mendeku handi bat hartzeko. Eta eman zian hainbeste bereza, zen nila esan nuen, ja, tema honek, oza, ez dit importa, ez dut ezer egingo, baina egia da, igual hilabetean behin pentsatzen duela. Eta hartu izan banu, si lo hubiese hecho, pertsona hau behar bada lagunik gabe ongo litzateke. Eta ez nuen egin. Porque me la suda, oza, sin más. Ojo. Baina bai, eta punto, eta bestela, batetik 10 2, 3 igual. Ni bai 3, uste dut. Osea, ez naz, baina bai, bauket, zuk esan oso modura, pentsamendu horrek de, eskingo nauen hau, me cago en la leche, hau eta bestia, eta gero ez dut eze behitzen, es que no merece la pena. No merece. Zetako. Osea, zetako, es que txarto egon binaz ni, txarto egon bida bera, bueno, que si está mal, pues me la pela también, baina batez be, ni gatxik. Es que no merece, no me voy a rebajar. ¿Qué va? Total. Eta asko naiz pentsatzekoa mitiko de... zerri bakoitzari heltzen zaio bere San Martina? Bai, baina vamos, euneko eun. Claro, orduan esaten dut, eta zertarako egingo dut nik, helduko bazaio, ja, karma. Bai. Es que nahi era literal, a cada cerdo le llega su San Martín. Bai, oiane, bai. Harina edo berandua. Batzoi super berandu. Baina heldu itxakue. Benetan. Ai, es que kontauko noen gauza, baina es que zin dut kontau. Kontau da pitidu kaldugu zipini. Pitido. Bueno, zauen neska bat, eta beti zauen nerekin sartzen, en plan, bueno, es que seminas actore, no sé qué, berak zato sosteneri. Yo me moría de la envidia, ni nada, en plan, ai, ni bai, gurat. Eta ontxe beraz da aktoria, eta ni bai. Cosas que pasan. Baina, es que hau emuten dau que soy una vengativa, baina bai, oza, sentitu bizitza izen da, nik nazi zen. Kari, baina, zuen zara aktore berari. Claro, es, osea. Baina berako nizo dutzun zuri fastixe dako. Bai. Batxin gainera izen zen. Toma. Osea, berak igual artistiko idola konbate iban. Bai. Pues bueno. Bueno. Zintzak izan, osea. Claro, es que hay que ser mejores personas. Ere bai, Sí. Bai. Eta, zein
esango zeunkie dala sekulo eizuen bengantza handixena. Ostra, niko pentsa meko neuke. Eske nik ez daukat. Osea, nik ez daukat. Nei pasatzen zait, esan duzuna, daukadala mendeku hartzeko gogo handia, Eta fantasia fantasia tal, baina... Fantasia handixena esan geu. Ez togu egin, baina fantasia handixena. Pues mitiko izaten dira adarrak. Hori da, ze bengantza handixena. Ez, baina diot, Ah. adibide oso ohiko bat, porque oso ohikoa da adarrak jartzea, no? En los tiempos que corren, parece Bai. ser. Orduan, mitiko, adarrak jartzen dizkidala, pues ahora te jodes, eta... Ez dut egin nik, Ostra, ontxe Baina pentsan hasitxe, diot. nik eioten, eske ez da bengantzi, baina akortasarie. bat! Zer? Ezin dut kontatu, hau. Bueno, kontatu zu. eske, bengantza handixena, osea, ez dotein bengantzaik, baina okurritzate, justo podcast honaz erlazen haute, pertsona bat portauzan txartoniaz behin, portauzan txartoniaz, eta temporada ontako lehenengo kapitulun, indirekta bat bialdonotzen, ez direkta bat bialdonotzen. Jode, direkta. Kukaratxo ditu zenion. Bai, eta nik ustot, podcasta ikusi da nire inguruko danak, bakixela zein buruz nabien, orduan, hori izan alda mini bengantza bat, baina ustot berai heldu betxako lahengo, así que, barna. Pero pertsona hori le sudan los Bai. huevos. Baina igual hori izan leike bengantza handixena. Bueno. Aitzi konta. Ez que nirea fuertea. A ver. Baina justifikatuta dago, ze oso txikia ginen, vale? Ba, zegoen, es que no, porque, o sea, bueno, Aitzi konta. ez dago ondo, ez nago harro, porque de hecho hau bullyinga zen. O sea, diot. Ostra, hor, zer isu da. Zegoen, zegoen pertsona bat eskolan oso gaizki portatzen zena, pertsonalki, o sea, mala peña, o sea, oso Bai. pertsona txarra zen. Eta karo, ala ere, guk kontrara egiten genion, o sea, oso gaizki portatzen zara, pues zure ganagoaz. Pero en plan txikilleriak. Eta behin, joan ginen lagun batzuk gutako txakur batekin, osea, lagun baten txakurrarekin, txakurrak egin zuen kaka, hartu genuen kaka, eta bota genion portala barrura, sin más. Ez daka misterioa hondirik. Egia da kaka hondia zela, ¿vale? Osea, Bueno, eski, holan pentsa, Baina- eskolako txikillerixetan pentsean hasitxe, genituen 8 urt, bueno, igual, 9, 10. Egizea gu behin, guaz txartoportea zan beste bati, egun baten, beran zili pintxabe gendule, eta prakadanak zikindu gontzezan. Hori izan gure... Mitik, bai. Bastante. Ikasleari txintxetak jarri. Ez, baina etorri izan tipo, ai, prakabari xeukaz gaur. Eta nik eta nire lagun batek egin duen. Buatia, que malas! Baina oso txarto portea zango hasi. Guau! Oso txarto. Eta bueno, horita gero jaso gendu un calmante bueno, Wow. Ai, ama. Bai. A ber, nire bai, ena guarro, ez da hau bier. Hau izaten da konfesiones. Bai, oza, ja, konta biot. Igual, ez dakit, 15 urtekin edo gitxi hau, neonkon oso lagun ona, eta, bueno, bisak, geukon, pues, gure mutil lagunak, super enamoraditas, de parejeo eta holan, ez? Vale. Itxin nagoen nire nobixoakin, bere nobixoaz bai hartu zagoen denbore bat, eta de repente bidali hostien argazki bat eurena, osea, nere lagunana eta nere exan argazki bat pasietan. Sin más, kalien pasietan. Ez hostien ez zebe kontau, ez batak ez bestiak, orduen, claro, ni nauen. La voy a liar. Ze fuerte, es que fuerte. Claro, claro. Bai, oso fuertida. Bai, eta, bueno, eski hau ikusten dago nien nire lagunak, porque ontxe berriro be laguna gare, me Bueno. va a matar, baina bueno. Aspaldiko kontuak. Sendatuta dago ja. Bai. Eta esan hauen, hasi, bueno, ontxean eria. Inotzen berba bere nobixu barra exai, Dilo, tata. eta, claro, hori. Pues horrela gestionatzen dira Ba, listo. gauzak. Ez nahuarro, ez die horrelako gauzak egin bier, ze, bueno, oso txarto pasau gauen bisa, gainera, ontxe ja laguna gare berriro be, baina, ostras, egon gare urte asko. Bai, Hitz egin barik, bai. Honen konture, Bai. Pues sinceramente normal. O sea, porque Bai, besteak bai. pentsatzezaken, hermana. O sea, Ja. behitu daude la pertsona, que? Ja. Ez dakit. Ai, ama. Claro, ikusen horren argazkia, izen zan, no me puedo creer. Eta nork bidali zizun argazkia? Bere herriko lagun bat. En plan, begira. Bai. Wow. Qué fuerte. Ostras, eskolako gauza baten aurrin beho jo, Ja. Nik usto, ez dakit, bai, igual neupe egin alko neuko hori, Hombre. Bai. Osa, inauen 100% Eta pentsau barik. pa joder, bai. Osa, izen zan, vale, ya está, me toca. Calienta que sale, sujétame como
Hola. Que sale. Literal. Bai. Ai, ama, tio. Mitiko gero ere bai bizilagunei, pues jo que se, zarata asko egiten dutela, pues pum, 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 pues Tal cual. txirula, jo, asko, orduak eta Qué orduak. horror txirula. Puta txirula. Ja, tío. Olakoik... Edo ascensorea gelditu, en plan, sensorean zerbait jarri ez geisteko, eta geldituta egoteko, edo... Bua, guk eitxe gendu zen, ezin bengantzak ezin, guk ondo pastako guk eitxe gendu zen batxin, hau ikusten da benak jakingo dabe, onja gu ginela, baina Konfesion literal. nire lagun batek Ja, eta nik batxin eitxe gendu zen admiratzaile sekretuaren kartak. Beraz. Baina random, oza, tipo, batxierreko edonori. Eta inungo zentzurik gabe. Boi, idazte gendu zen, sartze gendu zen beran hor, takian. Ez, tío, ai, ama. Bai, eta, a ber, gauza esango zuet, hori sineste banabe, ez dakit, oza, igertezan. Hombre, a ver, vale, tampoco... Igertezan, que no, oza, ez izan pertsona bat ilusiona borraz. Baina, ba, bueno, ba, potrok ikutzeko. Eta ondo pasta gendun hori itxan. Vale. Wow. Bai, ez dago... Bai, ez Beste konfesionik, aprovecho ba Ez minatzen esan konfesetako. zenuen zerbait, orain. Ez, ja vale, está. vale. Bueno, hemen galdera pila bat dauzkagu, baina ematen duenez oso neska onak. Garela. Garenez. Bai. Eta tal, sin más. Ez dugu gehiago itzengo. Ya está. Simplemente, elkarrizketian bigarren partian maitxuko, eta entzularen galdera daukeu. Efectivamente. Entzulearen galdera. Vale, bueltanka entzularen galdera daukeu oin, eta ai ama, entzularen galdera Oian eta Eider. Gaur galderak, osea, pluralean bi Bai. dauzkagu. Ze normalean ari gara hemen mendigatzen entzularen galderak, porque ez digu Bai. izkigu inor bidaltzen, Eta eta kasu bidali hontan- egute bat bi galderekin. Entonces, Bai. Superrondo. o todo o nada. Segaitxik, Oian edalako nireko harriako nire lagune Oiane mosutxu bat, eta Eider dalako Oianen lengozini mosutxu bat zuri eta gaina kriston entzuli di. Vale. Osea que, guazen entzute euren galderi. Ia. Hola! Zuri bizitzako egun bat errepikatu biko bazenduan. Ezer kamisa barik, zein izango zen, da zaitxik. Eta zure bizitzi pelikula, abesti edo liburu baten tituluaz deskribidu biko bazendun, zein eta segaitxik. Agur! Eskerrik asko, neskak. Ai, munduko onena, mosutxu bakariz. Vale, a ver, zaiak dira, Vale, a ver, usteot kantu giroko semifinaleko eguna. Ojo, Bai, izan zen super politxa. Etorri zen nire gurasuak, nire lagunak, osea, pila bat jende hor nerekin, eta bai, hori izango zen. Ke guai. Vale, ze polita. Bai, Oso ondo. super ondo pasau nauen. Bai. Ke guai. Zuk balentxu? Jo, ba, ez dakit, eske, kriston egun onpilu gitxoaz, eske bizitza osun, baina ni pentsat errepikatuko neukela, bitxuzlako erretzana zen, edozein Carmen Jaixetako txupinazo. Edozein, Edozein urtetako Carmenetako txupinazu, eta gainera aukeratuko neuke zehazki, alba da ordu aukeratu, arratzaldeko 6-rek, hor Carmen Goitxurrixen, kuadriakukin bizikletiaz. Eta listo. Vale. Zuk? Nik esango nuke, pentsat, etorri zaizkit bi burura eta zerbaitengatik izango da. Peñiskolara joaten ginenean oporretan, txikitan, mitiko gozaltzera jeitsi eta gero playara direkto, osea, momentu hori. Bai, me encanta. Edo, gauean mitiko dutxatu, soineko polit bat jarri, eta joan Ai, ke guai. gaztelutik dendatxoak ikusten Eta edo... minidisko ere zinio Hori, guten. Pepo ikusten genuen hor. Pepo zen no, marioneta hori bat. Ah, bai. Ez dakit oso birala den Pepo. Ez, ni akiala Pepo da, Pepo, pintame, pinta, Pepo, nitzako hori da Ez. Pepo. Igual, peñiskolara joaten zenak igual jakingo du, mitiko Pepo. Bai. Eta gero, etorri zaitere bai, Txilen Erasmusean egon bitartean, nire urte betetze eguna, izan zela pletoriko, eta bertan egon ginen playa bat, superpolita. Super, Ke guai. wow. Eta listo. Eta esan ere bai, nire jaiotze eguna, porque no me acuerdo. Baina Eta zuen bizitza besti liburu edo pelikula baten tituluaz deskribatu beharko bazen dute, zeinek, eske hau auskalo. Como yo te amo de Rocío Jurado, oso intenso dalako. Ostras! Eta nina oso intensa orduen. Bai, oso intensiza, Ane? Ai, oso. Horoskopoaren zein Hola, itxo negar nerama eskuekin, Ez eta bai, bai, naizman bai, bai, ez dakit. bai. Claro, Bai, claro. intensa naz. Oso. Ze zeinu zara horoskopoan? Escorpio. Uf, no sé si me gustan,
No me gusta. Txarra ikustotzezu? Txarra ez. ¿Qué va? Es el más. ¿Escorpio? Zuek? Harreman handia izan dut eskorpioekin, Bai. eta ondo, oso intenso, Bai, Sí, horratxik, Escorpio. como una ola. O sea, como yo te gero amo. hitz egingo dugu. Vale, nina Pistis, eta itzea Virgo. Eta Bai. oianea Pistis. Ai, Bai, me kasu? encanta. Escorpio. Ojo! Vale. Ascendenteak badakizkizue? Bai. Zein? Ascendente Leo, Luna, Aries. Vale. Ai, nik Ostra, Escorpio Leo, tía, tú eres una bomba. Bai, insoportable por donde me miren. Pero bomba de... Es una bomba. De- saltzen, baina... Ja, bai. Itzi, tarotiztian eitzen az No, baina, fuerte da. Escorpio Leo, fuerte. Bai, Escorpio, Leo eta Aries bebais Y bastante Aries, insoportable. y Aries. O sea, Lo tienes todo. Dana Ostras. junto es como bastante potente. Terremotu. Bai. Terremoto literal. Ostras. O sea, onera superrondo, charrera, quítate de en medio. Bai, bai. Holan. Bai, vengantzia Bai. buruz egu berba, bueno, Ez, horrekin ez. Orain arte dela txintxo, ez dakize. Super chill, no sé qué. Kamarrera iru, eta da terremot. Vale, Vale, bueno, ba, Ane, onaino berez, gustora goza. Bai, oso. Eskerrik asko Bai. etortzagatik, ikusiko Zuei. zaitugu desagertuta telesailean. Boa, desietan Eta- ikusteko intriga Ai, bat, bai. zatozte. Ai, ama. Bai, Bai. bai. Ba, gube super gustora goga. Bai, Oso ondo. listo, bukatu dugu, entzulei eskerrik asko, oianeri ere bai, lanean, Oparia daukeu. daramala egun osoa. Anetzako pari bat. Oparia, vale. Kriston egia da. misterixo duke opariak. Misterixo bat? No, no. Ai, me encanta, se le nota Ole. tan kafia. Me encanta, eskerrik asko neskak. Zuri. Ze ondo. Bueno, ba, entzulei eskerrik asko bai, jarraitxo gure sare sozialetan, jarraitxoan errot, ikusi elite, ikusi desagertuta, laster. ikusi Ondo benetan ibili eta zabiz, ba hori, sin más. Eta disfrutau Agur. Agur.